Guztiok gara zainduak gure bizitzako une batean, edo hala nahiko genuke ezta? Haurtzaroan guztiok izan ginen zainduak eta beranduago zaintzaile ere izan gara edo izango gara batzuk. Nola nahiko genuke zaindu? Eta nola nahi genuke zainduak izan? Guztiok garelako zainduak eta asko garelako zaintzaile, nahi dugun Astigarragarantz bidean, elkar zainduz hausnarketa prozesua abiatu nahi dugu Astigarragan. Zaintzari buruzko herri hausnarketa eta zaintza sare berri bat sortzeko. Zergatik? Batetik, Astigarragak bikoiztu egin duelako bere biztanleria azken urteotan. Jaiotze tasa altua eta familia gazteen presentzia nabarmen hazi eta behar berriak agertu dira. Bestetik, 75 urtetik gorako pertsonen kopuruak gora egiten jarraitzen du. Azkenik, aipatu beharra dago, zaintza lanen ardura nagusiki emakumeen gain erortzen dela. Horregatik, elkar zainduz prozesua abiatu du udalak. Bertan, herri hausnarketaren bidez, zaintza lanen berrikuspena egiten saiatuko gara alde batetik. Eta zaintza sarea sortu, erantzunkizunak partekatu, eta bakoitzak beretik konpromisoak hartzen bestetik. Horretarako galdetegi bat zabalduko dugu herritarren artean gure errealitatea eta beharrak ezagutzeko. Behin diagnostikoa eginda, elkarrekin zehaztuko dugu etorkizuneko zaintza 3 topaketetan. Azaroak 27, elkarrentzun. Otsaiak 5, elkarrekin. Martxoak 26, elkar banatu. Topaketa guztiak 5:30 izango dira Herribera kulturgunean. Animatu parte hartzera, galdetegia betez edota topaketetan parte hartuz. Astigarragan elkar zainduko dugu. Harremanetarako astigarragarantz.eus